Unibertsoa dagoen materia eta energia guztia eta haien espazioaren eta denboraren arteko batasuna da. Unibertsolariak Gasteizen dagoen bertsoaren energietako bat da. Unibertsolariak Gasteizko Unibertsitateko bertso saioa da. Eta gaur unibertsolariak eta bere unibertsoa ezagutuko ditugu. Horretarako elkarrizketatuko ditugu Maile Agirre eta June Aiestaran bertsolariak. Bertsorik ere ez da faltako Gasteizko Unibertsolarien saioa eta Zeraingo Sagardotegiko bertso afaria eskainiko baitizkizuegu. Hauxe da unibertsolarien hitzetik hortzera. Naiz azterketek aztoratuta utzi gaituzten zeharo, aste azken bat, bertso saio bat, konponbidea badago. June Danel Nimai eta Suar kantari, betiko tonuan klaro. Aurrekoetan beste gozatu eta albada gehiago. Aurrekoetan beste gozatu eta albada gehiago. Gazteek beti dute ezinegona eta sortzeko gogoa. Bertsolari gazteek ere bai. Gasteizko Unibertsitatean ikasten ari diren bertsolari gazteek hilean behin izaten dute bertsotan aritzeko zita. Egitasmoari unibertsolariak izena jarri zioten, eta Gasteizen izan gara unibertsolarien unibertsoa ezagutzeko Maile Agirre eta June Aiestaran bertsolariekin. June eta Maile, zergatik esan diguzue Abixinia taberna honen atarira etortzeko? Hona etorri gara hilabetero asteazkenetan beti hemen egiten dugulako unibertsolarien saioa eta oso kutxuna dugulako. Eta zenbat unibertso daude Gasteizen? Unibertsiok asko, leku guztietan bezala, pertsona beste esango nuke, baina gure unibertsotik besten eta gertu daun nahien eta ekarpentsoa egin nahien nahi da. Eta unibertso horretan zenbat bertsok abitzen dira? Gasteiz bezalako unibertso txiki baten bertsoak badu bere lekua, baina gazteon egin beharra da ez, beti txoko horren paretak bultzatzea, geroz eta gehiago dadin. Eta bertsorik gabeko asterik izaten duzue hemen? Politxago alitzeko igual ez esatea, baina bai, aste asko juten die bertsoipeko, hilabete ez dio guzten bertsoipe alde itzen, baina bai, azkar bezin bertsoipeko jutei askotan. Joango gara, epelera, unibertsolariei buruz aritzeko. Ezagutu duguz zuen aurtengo betekizun edo proposituek. Baina beste proposito batzuk be ezagun egiteko guz, adibidez, Donald Trump pertsonaiarenak, argitu ditu zeintzuk dien eta beriek. Venezuela bombardatzea eta bertako presidentea baitzea nahikoa ez, eta orain Groenlandia nahi du bereganatu Donald Trump estatu batuetako presidenteak. June, zu pertsona, naranja koloreko pertsona hori izango zara. Eta zu Maili berriz, Groenlandian bizi den pinguinoa. Eta Donald Trump bere asmoa gauzatu nahian iritsi da zuregana anuntzio bat grabatu asmoz. Zu pinguinoa agertzen zaren anuntzioa grabatu asmoz. Maili, zuk behin eta berriro esan diozu anuntzio horri ezetz. Ordea, Donald Trump bere biloiegin zu konbentzitzen saiatzen ari da. Aintzat hartuz, hau hartu nahiko genukela. Herriak utz diezadan hortan dena dela. Zu jarri behartzara xala da horrela, ta esan behar duzu nire aldean zaudela, ta esan behar duzu nire aldean zaudela. Naizta milioiek euren dizdira daukaten, eta begiratzean keinu egin didaten.
Zuk ez galdu denbora gauza hoiek esaten, ni Simpsonekin ez naiz ondo eramaten, ni Simpsonekin ez naiz ondo eramaten. Simpsonen aurre ikuspen eta aleginen, hortan haiek eta ni moldatu oi ginen. Ni siloian jarrita alik eta finen, dardoa bota eta zutokatu zinen. Dardoa bota eta zutokatu zinen. Baita hortxe naukazu, lepotik hartuta, hemen nago uretara ia ezin sartuta. Mese Trump zaindu zazu dakarkizun luka, aizeteak peluka altxatu dizuta, aizeteak peluka altxatu dizuta. Nire flekilloak ja ezpaitu indarrik, baina niri ez esan bazpare zer txarrik. Herri hau hartuko dut olain da bakarrik, ta hortarako ez daukat anuntzio beharrik. Ta hortarako ez daukat anuntzio beharrik. Gu jadanik bagaude balasko jasota, nola esan nagoela zure ideien kontra. Eta nahi baizaitugu boteretik bota, pinguinoek ere egin dezagun borroka. Pinguinoek ere egin dezagun borroka. Lehen Gabon esan dizuete eta orain ere gauza bera, badakizue ari gerala gogoaren arabera. Ta ze ordu da hauzen zarrenen galdera. Inork ez digu eskatu baina lanean hasiko gera. Errespetua ala da eta Gabon den hori lehenbizi, afal orduan izan omen da, bertxotan nahiko eskasi. Baina jan eta edan egin gabe, ontan ez dakigu kasi. Ta jende askok ez du egiten, atzo etorri eta gaur hasi. Atzo etorri eta gaur hasi, norbera bere lanean, ala beharrez punta banatan, gaur nola ipinigean. Aitor Sukalden unai ezkutun ibarra aldamenean, igual neroni jarriko nintzen, tokia proposenean. Ontara ezkero barra ertzean daude zuretzat baldintzak, berazu bertan jarri zeratan niek egokia deritzat.
Ta egia da bai punta banako lekua degu bakoitzak. Alere lasai ez gaude haserre, edo oraindik ez behintzat. Oiartek nola berez baduen ezkerresku bigoitabe, gela ontara etorri naiz ni, ta aurtengo nobedade. Ni heldu aurretik bi bertsolari jardun omen dira grabe, ta gustorago kantatuko det bi hoiek ikusi gabe. Berandu xamarra zidu honek, ostiraleko dantzea, tokatu zaigu ustekabean, larun batera heltzea. Unairi berriz tokatu zaio golpetik asko zartzea. Gaur horreatik erabaki deu iskutatuta jartzea. Badakizue guri lagunak ondo etortzen zaizkigu, naizta ondora bildutakoan badiren nahiko kastigu. Unai gordera nola joan den denak zerate testigu. Pasatxokora esan diogu, behingoz kaso egin digu. Ondoko gela zapaldu eta hauek mingainetik tira. Lasai zaitezte ezpai naiz joango hemendikan urrutira. Aitor ta Iker hortxe ditugu eta badute diztira. Oikizkutatzen saiatutaren nabarmen ibiltzen dira. Aspaldi hontan pasadiagu elkarren ondon denbora, ta ikusten degedadea ginez egula ein mejora. Unai laguna sarratu da ta temperatura gora, benga ondoan onartzea hugu, etorriari ondora. Larrialdi egoeran baitago euskara. Ez dut lehengo aldiz entzun hori ara. Fasismoa badatorreta ze ikara. Horren aurkantolatu egin behar gara. Arabarra izateko ondo egiten duzu. Arabarrak osonak gara eta aizu. Gasteiztarra naiz ta ze, ez lotxa ez enbarazu. Haundi izango gara egidazu kasu. Maili eta June, zer da unibertsolariak? Bueno, unibertsolariek die hilabeteko azken astizkenero antolatzen dituen saio batzuk, hemen, taberna hontan, eta Gasteizen ikasten duen eta bertxotan gabiltzen 15 bat gaztek osatzen ditu saio horiek. Eta nola sortzen da egitasmo hau, dinamika hau, ezagitzuek nola deitzen diozuen? Unibertsolariak izen horrekin sortu zen 2019-2020 aldean, baina lehendik ere bazegoen bertsotarako biltzeko tradizioa,
lehen egiten zen bertxokatu bikotekako sariketa moduan antolatzen zen, eta ez zen hilabetero egiten, ez dakit urtean behin edo. Eta gero ja pandemia garai hortatik aurrera erabaki zen pixka gehiago sustatzeko edo hilabetero aztea saioak egiten, eta orduan sortu zen unibertsolariak, eta guk horri heldu diogu. Esan duzu, bertxetan zabiltzaten 15 bat lagun, nola antolatzen zarete gaur goizelako saioak egiteko? Bueno, gai jartzaile eta bertsolarin kasun egia esan norberak erabakitzen du. Hilabete hortan gaiek jarri nahi ditun, kanta hori nahi duen, ezer egin nahi ez duen. Hilabete hasieran bialtzen dugu zerrenda huts bat, eta hilabeten zeharroi betetzen juten geha, norbere gogon arabera, esango nuke, bai. Eta gero egiten dugu kurtso hasieran askotan bilera bat, erabakitzeko kurtsosoko dinamika edo, eta hor banatzen dira lan teknikoagoak, kartelak nork egingo dituen, argazkiak nork atera, nork igo sare sozialetara, eta holako gauzak. Bakoitzak arduratxo txikik hartzen ditu. Zuek, unibertsitate garaian sartu aurretik, Gasteizko bertso giroari buruz, unibertsitate inguruko bertso giroari buruz, zertzen duten entzuna? Bueno, ni batxillerroan eta nengoenean eta naiz eta unibertsitarioa ez izan urbiltzen nintzen saioetara eta entzuten dituen. Eta hori, entzundan neukan, asteazkenetan sekulako juerga egoten zela, saioaren ondoren, jendeak superrondo pasatzen zuela, eta gu iritsi garenean maila hortara eta antolatzera ikusi dugu guztiz egia zela. Bai, nik ere entzun bai, parranda giro eharra sortzen zala Gasteizken batzutan, eta gero frogature innun, horrek deituta etorri ginen gero orago Gasteiza. Probatu ere egin duzue giroa, baina ez dakitenentzat ze giro sortzen da. Egia da, hilabetek baldintzatzen dola, batez jende kopuru, ez da jende kopuru iguala etortzen iraien edo abendu, baina ikaslegea eta oiola da. Baina bestela oso giro ona sortzen da, aldiro, beroa. Jendea etortzen da, askotan agian bertsoak entzutera baino lagunekin egon, asteazken arratsalde goxo divertigarri bat igaro, eta azkenean plan gehiago da ez, ikasle baten bizitzan. Pamugituta zerrote dugu, lehenengo mailan lagunak. Aldamenetik zuei begira puska batean jardunak. Batzun begiak beherantzak doaz, amesnaiak errudunak. Maiontan igual desente daude ostiral aurpegidunak. Maiontan igual desente daude ostiral aurpegidunak. Gure aitorrek aldamenetik antzeman dizue bela, seguru asko etzun botako bertso klase hoi bestela. Pentsatu zazo txoko hortatik, lehenago entzun detela, batak bestiai esaten zion azkar buga dezatela. Batak bestiai esaten zion azkar buka dezatela. Beraz ostiral aurpegiak inori ez detenten ditzen. Larun bat dana pasako dute begitik makarrak biltzen. Begiratuta jende guztia, ahoa dute mugitzen. Hemen zeo ze esan nezake baino enaiz atrebizen. Hemen zeo ze esan nezake baina enaiz atrebizen. Beraz esaten etzera usartzen ikerpekatu aldaba. Zer esanaren bilaba zabiltz mai bueltari errepara. Emakumeak alde ontara eta gizonezkoak ara. Nik ez dizuet ezer esan nahi baina kuriosoa da. Nik ez dizuet ezer esan nahi baina kuriosoa da.
hauek urtero azaldu dira, eta esain deigun tira, nahiko gertutik hurbildu eta ez dijoa zurrutira. Lehen urteaz gogoratzen naiz, punta hontatik begira, oraindik ere gazteak dira, ta gaztenak ez dira. Oraindik ere gazteak dira, ta gaztenak ez dira. Bi ekipotan banatu dira, Aitor hortan ondo zaude, batzuk onuntza beste garuntza danak suabe. Bi ekipotan apartatuta hori ez da nobedade, okerrena da ala eotea etxea jondako nere. Okerrena da ala eotea etxea jondako nere. Ez da egit ezagutzen duzuen Europa eta Mercosurren arteko akordio, Da nekazaritza ekonomia akordio bat. Eta urtengo diez aztion, Euskal Herriko nekazari edo baserri langileek kalietara akordio horren protestan. Zuzuar, Bizkaiko baserri langile bat izango zara, eta han joango zara Bilbora, Guggenheim Mondoko kaliek hartzera, zeure pedazo de traktorias, John Dere, horixe, ederra. Dara joen zara zu. Baina, kapitala hartzerakuen, gertatzen diez bestelako bizi egitura batzukin egiten dugula topo, eta bestelako arazo batzukin. Eta han nun aurkitu dugun Danel Errarte. Bizitzako egunerokuek itxota, bere zereginei ezin jarraike, lanera berandu doien pertsonia. Eta han nun jirau dauen priseka eskinea, eta kale berri zen topau dau Zuar Guggenheim Mondoko erraildana okupetan. Etxako urten Errartei mekauen dios bat besterik, eta han hasi da bozine joten eta ventanillatik bajatute, venga tu, kasero, quítate del medio. Hasi da. Onuraduna izaten baita, beti enpresa handiena, ta guretzako ez da iristen, horixe dugu problema. Enezutan elkaletik ona, kotxez iritsi zarena, igual azkartxo aztu zaizu, klase batasunarena. Batasun horrek Zuarrez naukani oso arduratuta, nahiago nuke manifa hori, albezain laizter buka. 5 minututan heldu behar naiztanago ezin helduta, betekizunanik zure erruz urratu egingo duta. Betekizunik nik ez dudanik, etzazu pentsaz sekula, ta oztopatuz dabiltza hori, nik betetzeko formula. Ta gaur protestan atera gara, ondo jakin dezazula. Arazoa da gizarte osoa, simaurrez bete zaigula. Nire lanean ni simaurtuko,
naute gaur xuar ordea, zula zaude kale hartuta, ta luzitzen jonderea. Nik propuesta bat zuretzat daukat niretzat behintzat hobea, kotxea utzi denen gainetik gidazazu traktorea. Eta dirua non gastatzen den, horrek badu garantzia. Enezu danel zure korbata, eta txaketaz jantzia. Presakazoaz lanera, baina nolako elegantzia. Antzematen da zuetzarela larre motzean azia. Ni gaztetatik joan izan naiz baserriko larretara, zure sorpresaz izango duzu erantzun hobe bat ara. Zure lekua ona ez da ez, nirea ere ezpada, nik traktorea hartuko dizut, ta zu joan ofizinara.